Gabon, Jazki. Gabon. Folklore zalea zu. Ni bai. Bai. Nire bai, musika mereziki. Bai. Hasi naiz alboka ikasten. Epa. Bai. Eta ni oso zalea naiz, alboka eta folklorea oroar. Adarra sonto zoten zube, bai. Adarra bai. Alboka... Bai, instrumentue. Beti ere, noski. Alboka pixka bat zaintxeagoa. Eta ari naiz orduak sartu, eskalagunak esan dit, Edo alboka edo ni. Eman dit ultimatuma, zu. Eta, bueno, albokalteak, dira. Datozela gure lehiakideak, bezez! Iago bat aiulen! Gure garazi, onitza eta enara. Ni alegingo naiz biei eusten, Wow! Ni nahi nukean alboka eta harreman abiak, baina ikusiko dugu. Seguru lortzezule. Seguru, saiatuko gara. Iago bat aiulen, Gabon, Gabon. Zer moduz? Ondo. Ondo veterano gara eta ondo. Azkar, gainera. Bueno, gure zaku irabazle famatuak ez dutele aurrera egiterik izan. Alegia Inigo eta Aitor. Inigo eta Aitor. Txalo bero Inigo eta Aitorri mesez. Agurtu egituen aurreko saioan. Kontua da, egin dituztela, bueno, datu historikoak lortu, 11 saio, 11 final. Bueno, lanera joan beharra. Bai, hori da. Ezin ja gehiago eskatu. Eta horrekin batera, Inigo eta Aitorrek aipatzen zuten. Eta horrek gongo da gazte jendea ere, zakua irabazteko premia handiagoa duena. Jagoa eta Jule, zuena da, aukera. Motivazioaz da faltako. Ondo, ondo. Dirua ere badago, pixka bat. Leku hartuta sikiera? Edo ez? Egia da, izan direla ordu gutxitan emozio asko, ez da? Iritsi gara, aurrera egin dugu, veteranoa gara batean, espero alere, hori, gaur aldeko izango duzuela. Noski baietz. Ia sokatiran aurrera egiten dugun? Bai. Bai, ez da? Saiatuko gara. Animo bikote, zorte hon! Ondo pasa, eta ja lehiona ikusten duen. Horretara datoz Eider eta Garazi zelan? Ondo, urduri apurtxo bat. Ondo, normal. Eider nondik? Atxabaltatik. Garazi? Antzuelatik. Eta zelotura daur, bizon artien? Non batu gara? Ba, lanien, bere da nire praktiketako ikaslia, bere. Bai, baina. Baina zarete... Baina... Adinaz eta? Bai, oso... Bueno, 3 urteko aldea. Bai. Lagunak ingareia. Begira. Eider zetan zabiltz? Lanien? Bai. Gizarte zitzaien, bueno. Gizarte zitzaile eta praktiketan eta zer ematen? Nerabe zerbitzua. Bai, legazpiko nerabe zerbitzua. Eta zer moduz ari da Garazi Eider? Horrela, entzuten ez gaituela aprobetxatzen. Amarrekoa. Bai? Bai, aprobeta. Eta Garazi Eider zer moduzko gidaria da? Ondo? Ondo. Ono? Ze polita dena, honek ez du graziari, jode, eman egur pixka. Bai, bueno. Ba, pixkanaka. Lanera sartun eta feeling hori eukitzi, guk eukiren duen, bai? Leloko minutu nigarten da. Bai. Honegaz bai, honegaz ez. Ondo. Zuek bai? Eider kirolzale, rugbi? Bai. Errugbi haitxasu? Bai. Ze taldetan, zabiltz? Arrasate errugbitaldian. Eta segitu dako zuie, horbe? Ondo. Seguro ederto horbe. Beti famatzen da errugbian, ez da, kirola basati xamarra izanagatik ere, gero... Ambiente zona dago. Giro Ze ondo. Bai. Miniketa bat ere ez? Bueno. Tarteka? Bai, baina kiro guztietan moru. Baina gertatzen zaizu zuri guk iragazea genuen ingelesekoa, errugbian aritzen zena, eta astelena iritsi eta igual begi bat ubelduta klasera, eta... Bai, bueno. Alakoak bai? Batzutan bai, baina ez da inbestera ineko, Bueno. Garazi mendizale? Bai, zehose, aldana. Bueno, hiltze zara. Bai. Ondo, edertoz. Oin gutxi, baina bai. Oinez, lasterka? Aldana. Vale, bueno. lasterka hasi oinez amaitu. Bueno. Gehi, aldapagora oinez, eta bera korrika. Oso ondo. Ni liga bereko honek. Zelan animatu zarete? Neskak, miluzera, nok ekarri jaun hor, eda zeinten zinorekin gatoz? Ba, ni hasi nintzen esaten, bazen miluzea, eta inok ezostan esaten baietz, da erdi brometan da, alako baten baietz esan zostan da. Ondo. Nola baitu orduan Garazi zu izango zara gaur gidari eta Eider praktiketakoa. Rola galdatuta. Bai, hola da. Ongietarri, neskak? Atio zabalik, hau pasuek. Eta bikote berri bat, beste berri bat alegia, honintza eta enarako osatua Gabon bikote. Gabon. Zer moduz? Ondo. Ondo. Nondik gatoz? Ni eta hundik? Ani Usurbiltik. Ataun eta Usurbil, eta ikasketek batu gaituzte. Hoi da. Zer ikasten, neskak? Jarduera fisiko onda kirolan zientik. Zora garri, Gasteizen. Hoi da. Ikaskideak, pixukideak ere bai? Ez. Bueno, tarteka etortzen da pixua. Ondo. Ni jartzet pixua eta beak afaria. Nik afaria prestatzen. Benetan? Bai. Honintzak sukaldea, eta enarak... Aldrebes. Bueno, zu sukaldea jarri diot. Bai. Eta enarak gainerako azertzara sukaldari fina, enara? Bai. Bueno. Ondo, honintzak esan du bai ez? Bai. Zer prestatzen du, bereziki goxoa, zer prestatzen du? Azkenan prestatu genuen arroza eta oioskoa kurrierara, baino kokosneakin. Joder. Ondo. Ze maila zu, punto esotiko bat ere badu. Zeure arrozagaz, Bai, begira, kain dezakegu beste topaketa bat. Kompetentzian. Honintza, gainontzean, lanean ere bai? Bai, asteburutan. Non? Itxurren ejatetzen. Itxurren Lazkaon jatetxean. mendin. Lazkaon.
zerbitzari lanetan. Bai. Bai, sukaldari ez. Sukaldari ez. Enarak egiten baitu lan horiek. Oso ondo. Eta gero ikusi dut, TikTokerra ere bazarela. Zuk esan diazu. Bale, bueno, hemen fitxan hartzen. Ni ere banaiz pixka bat, begira, horrelakoak. Zertan egiten zara zu, TikToken? Edo zer dela bai, ere? Bai, edo zer dela, bai. Vale. Baina... Euskal abestik indaula igotzen ditut abest. Bale, oso ondo. Zekero dantza baino, bueno, gimnasian edo aritua. Bai, gimnasia rimikan ibilin izan, Guau, zederra. Hori guztia aprobetxatzen duzu. Egira, ni aritu izan maniz, TikToker robean izateke, baina bakoitza berea. Zu, Enara, demora librean eta ikastetetatik aparte, ze saltxatan, zabiltza? Mendialdea batez ere. Bai, alda neinen, naturaldea. Eskala batu, mendira, itxasoaldea ere, bai. Eta zakua irabaziko bagenu? Nik, urrengo urten justo Erasmusean Norvegiara. Norvegiara? Bai, eta areako zerbait gorde, eta geho bidaiatzeko. Txamarra batzuk erosteko, eta... Ongi etorriko zen, bai. Bai, han mendian korrika ibiltzeko eta... Korrika, bai. Elurrik ez da humitartean. Bale, trampoia jantzi eta gora. Oida. Onintza? Ni baita bidaiatzeko, printzipio batean. Nora, bereziki? Munduan zehar. Munduan zehar. Bai. Oso ondo, ataundik hasi eta... Ataundik hasi eta... Goazten ora bai. Bueno, horren besteako igual ez dau, Pizkanaka? Bueno, animo bikote eta zorte hon. Eskerrik asko. Ongi etorri zorte hon. Sarrerako dirutxuei jarriko. Pixka bat. Miloseko zakuan gaur jokoa 2.000 eta Oso ondo. Onintza, Barandiaranen etxea eta ataunen, ez da? Bai. Barandiaran ikastetxetik. Lehioako laguna gaur, apozuek ongi etorri. Ondo lotuta dena. Onintzen zeuek erabaki, zerekin hasiko zareten, potokumeak tribonen berbak ikusi makusi. Potokumeak. Potokumeak zeuentzat, Jago eta Julenen txat. Triboaren berbak. Triboren berbak. Eta ikusi makusi, Eider eta Garazik. Jago eta Julen motorrak beretzen hasiko gara, ia tablosoa. Osatzen dugun tribuaren berbak badator janela, leian hasiko gara. Jago denpora. Kristaletik ikusi. Beiratu. Tanga, maskulinoa. Buztanga. Drogatzeko tokia. Gorotzategia. Kristaletik ikusi. Beiratu. Tanga, maskulinoa. Buztanga. Drogatzeko tokia. Kokalekua. Errimekin jostatzea. Dibertsioa. Errakuntza idaztean. Hamburguesa. Kristaletik ikusi. Beiratu. Tanga, maskulinoa. Buztanga. Drogatzeko tokia. Kokalekua. Errimekin jostatzea. Dibertsioa. Errakuntza idaztean. Istripua. Komunisten janaria. Hamburguesa. Obi septikoa. Gorotzategia. Sekretua gordetzen ez dituena. Miluz. Aupa! Ondo, Sinonimo berria. Ondo! Birri xamarrak batzuk, baina. Taula guztia osatuta. 100 puntu bikote. Azera, ona. Eider eta Garazi. Beste oso garrantzitsua, herritargoa, kontzientziatzea, berziklatu beharra dago. Zuek ere ari zarete hortan. Bai. Bueno, gazteekin igual beste kontu batzuk ere izango dira. Tartean hau. Bai, saiatzen gare, bai. Erne, guazen berziklatzera. Papera, ontziak, beira, errefusa, organikoa, olioa, arropak eta pilak. Hortxe ontzi guztiak eta denbora Eider. Beira. 3. Errefusa? 4. Sondo. Olioa. 8. Pilak, Garazi. 8. Papera? 2. Ontziak? 5. Arropak? 6. Garazi, bai. Organikoa? Eider? Eider? 4. Beira, Garazi. 3. Osondo. Errefusa? 4. Olioa? 6. Pilak? 8. Papera? 1. Ontziak? 2. Arropak? 7. Eta organikoa? 5. Osondo! Ikain, Garaziren beldurra ikusi du. 7, 5, ederta upatzuek puntu! Ikain. Oso fin, Oso ondo. Onintza enara, beste emezte, lasai. Beste beste beharko. Beste uneko bat, ial badu. Onintza zita, enarak jarraitu. Txakurzaliek, zaria?
Ni bai. Onintza ez, Ni, bueno. Beldur pixka bat edo? Txikitan bai, guen ja gutxigo. Vale, enara, zu badaukazu bat Bai, emat edo? bai. Izena? Kea. Kea. Eta zer zeizen da? politxe? Raza. Bai. Border collie, baino grisa da beltza ordez, horretik. Bai. Etxienez? Bai. Horren kontrani. Bueno. Horren kontrani. Ia txirrita Igual dauka oso- txokzer oso dira. etxean, Mendia dia. etortzean ekine. Mendira erabaten duzu. Bale, ordun bai. Ia txirritatxok zer dinon, onintza denara zuen oinak hitzak egertuko dira. Onintza, lasai ukitu nire Eperra. duen hilaje, Suabea. espanio bakasurik Egin. etzen izango, Hobea. hurbildu eta koska egin, Dit. hau da hau, Lotxagabea. ez dakit zein den, Okerragoa. txakurra edo. Jabea. Ondo! Bueno, hola, zeran animaliz naztu gara. Eperra baina txakurra izango da, kaso. Bai. Eta horrekin batera beste akasu agarra, bueno. Ondo! 60 puntu, bikote. Ondo! Ondo. Zeizan gaurko datue, txakur lesbianoak daudela. Bai, antza? Bai. Bueno, eta ongi etorriak denak, noski. Oia ba? Baina, bai, irratira iritsi zen bere garaian kontsulta bat, jabeak ez zuela argi, eta... Bai, oso ondo dau. Bai. Gaur atera da kontsulta, Hortan ere, egonkara. parkean ere ikusten omen da hortatik Debatea, eta... oso ondo. Zoragarri. Jago Baiulen, zui txakurrik eta? Ez dut inoiz eduki, seso iztebak, baina bestela ez. Izebak bai? Bai. Vale. Bueno, oain zui txakurra bestela etxe puntu bila. Bai? Inintzio kamesez, eiber eta garazi bestaldean. Gualto jatuko da, txakurren bat, euskalo? Hau etxe kontzeptuak. Eta, guazen, Xabi, ega, demora. Idatzi. pentsau, ikasi, Filosofoa. ikasten, idatzi, Zer da? liburua, tinta, poligrafoa, Hor. Ikasi esan duzu, bueno. Azterketa. Azterketa, bai. errezatzen, Bai. erlijioa, jainkua, Ama Virgina, Garazi, ea? santua, Hor. Meskita. Bai, horixe. Bai. Oso ondo. Eta? Fana eta bere argazki. Vale, bat da, famatua, famatua eta... Bere fana. Fana, mirezlea, Bai, bai. oso ondo. Julen, famatu rolean eroso, Bai. Oituta zaude edo? Oituta zaude Ez, edo? bat ere, baina bueno. Laster, Baina, minuzeri entzun beharko zara, bai. Minuzeko Julen, bai, eta Jagoba, noski, eta beste guztiak, Egiten ganoraz, asmatzen Ere de bai, bai. bai. Erto, iruroia puntu, ondo. Ondo, Eider eta Garazi. Bai, bueno. Aritu zarete entxeatzen pixka bat? Jode batzuk. Apurtxo bat. Bai. Igerriko da, seguru hartu lekua, onintzaten ara bestaldean. Bai? Hementxe, bota proposamenak, bikote? Bai. Eta guazen, denbora. Bai? Ondo? Zezena. Ez. Ondo. Oso ondo. Hauntza. Ez. Oreina. Oreina, bai. Basa hauntza bida. Zuaitze. Kea. Ez. Ikusi. Lainoa. Ez da lainoa. Mendia. Ez da ere. Ura. Begira. Bueno, beste modu batera. Ondartza. Zertan ari da? Gaztelua. Bai. Oso ondo, gaztelua. Txakurrak. Txakurrek usaitu. elkarri usaintzen. Bai. Ondo. Arinago esan badu, Agertu zaizkigu, bi txakur elkar agurtzen, nola bai, ezta? alkar usaintzen, usaindu Usaintzen, behar gara, agurtzen. Danak iruroia puntu! Alkar usainduta, gerrarik ezanengo munduen. Begira. Behitu zer dinoten. Bueno, nor usaintzen duzun, Hori ere ezago izut. Dinot. Bai, berez. Gozo usainduta Hori bai, alkar. kasu hortan. Hori begize, ondo zehaztuta. Bai. Honintzen ara, aukera orain TikTok moduko batzuk egiteko. Isilik hori bai, Jago bat Aiulen bestaldean hartu lekua bizkor. Hirugarren erronda, aurreko biak oso emankorrak. Ea bazera torren. Demora. Abanitza. Gorputza. Gona. Pijama. Bueno, zer da? Bata. Nola esan zai horri?
Hor, pijama ez, bero-bero. Lotara joteko soinekoa. Bai. Bai. Nola da, bigarna. Artua. Bai. Cupido. Ez. Gezia, arku. Ez da Cupido, ez. Lapurra. Ez? Probak. Beste norbait? Zer egiten du, enara? Tiro. Pentsatu. Hirugarrena. Aurra Aurra eta eta. bronka botatzen, irakasten. Aurra eta bestea da? Irakaslea. Aita, gurasoak edo... Aurkariak Aurren irakaslea, zelan da? Ba, irakaslea. Bai. Vuelta. Bai. Ñabardura egin erezkala. Arbitru zeuzala. Hori ba. Irakaslea ez hitzailea zen teknikoki, irakaslea, ontzat. Kamisoia, falta izan zaigu. Kamisoia honintza ikusten zan rasosku, baina... Bai, ondo. Eta gero enara nion, diruarena, pixka bat, geziarekin lapurtu. Lapurtu ez dakunari, Robin emoteko. Hood. Vale. Bueno, bakarra, guaina puntu! Bai. Heteroglifiko batzuk orain. Erogliobe justizia zalea da, Robin Hood zalea. Bere justizia zentzua da honek. Bere justizia zentzua, baina dagokionari emateko gogoz. Hori egia. Ondo. Irabazizkero eman. Jagoa Julen, asmatu eta emon. Ondo, ez dago ezer roparitan. Lehenengo eroglifikoa zuek, denpora. Sorginak bota zaigun, hasi irakurtzen. Udare, erloju... Bestera batera. Madaria. Bai? Madarika... Bai? Madarikazioa. Bai! Ondo! Madari, nik kasioa azken aldizen, Boa, nik ere bai. Rolexik ez kasioa, bai? Noski Bueno, ba. Madari kasioa. S eta Z ordezkatzen ditugu, Madari kasioa. Osondo. Langile klasearen Rolexa. Badako zu? Nik erabiltzen dut korri egiteko ta. Bai, kronometroa eta. Nik hartu Kasioa nuen, eta 100 urte, Bai, ez da? piliek Gauza jarraitzen du, berarekin. ba, listo? Bikain. Jago bat Julen, osondo, bigarrena, denpora. Lau jokalari daude, Eh? Ja? Kan... Bai? Txan, kantxan. Kantxan, osondo. Kan, letran, txan, magua, kan, txan. Osondo. Eta truko txiki bat egin da. Egun puntu, hartzela. Marka da, Joan. Nahi dituzu ez ere? Bai. Bai, bueno. Eider Garazi. Zer, eroglifikoek eta? Batzutan. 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 Ja, ba. Bai, ondo. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Garbia dagoen jakiteko, Usaindu. bai, Batzutan, bai, ondo. Irakurtzen hasten gara, utik hasten da, u, eta zaintzen dago baten bat, u hori, u zaindu, eta zet hori esagaitxik aldatzen dugu, usaindu, osondo. Ona dira, Ondo. Erogli ona da, Erogli ona. Bai. Ideia polita ditu. Litxi asko esaten dago. Ah, bai, hori badakoa? Bai, Litxia, bai. Bueno, Eta espero. batzutan, Bai. bai, Eiderrek eta egiten du. garazi litxia, fruta bat, horrela. Vale. Eroglifikoetan laguntzen duena antza. Bai. Ba, bihartik aurrera denak litxia janda jan hemen. Eider Garazi, bigarrena denpora. Kolorez aldatu da, Kaleoia. Bale. Kamaleoia. bai. Bueno. Ondo. Gogorri harri gara. Kamea behar dugu, eta leoia. Kameleoia. Iritsiko zen hori ere. Ondo, Ondo. bikote. Bueno. Bora litxiak, Egun Venga, puntu. ondo. Susto eman dit. Bai, ez da. Susto eman dit. Julen da gure zuzento dize. Bai. Dozuk esan zu kamaleoia, danik bai, da berak ez! Teknikoki me behar genuen baina. Ondo, Lasai, baina Eider, iritsi puntuak hor daude, Ondo. Vale. Honintzen ara beste horren beste? Zeskorik eman barik gu alde gauz, laguntzeko. Zeuen guztokuek, eroglifikoek? Bai. Asmatuta, bai. Ah, bueno. Ba, asmatu bari, bai, Horrek ez du politzeri. balio, Eroglifikoak maitatu behar dira beti, Hori da, honien da Hori txerrien. da. Lehenengoa, honintzen ara, sorteon, denpora. Erdiaroko jauntxoak ziren, bai, Fededunak. fe, ze ikusta behien. Iriak. Ez, hirietako zer, zehazki zer da. Udaletxea. Bai, fe, Feudala.
Bai. Udalak. Ondo. Ze burdinaren zeinu kimikoa, udalak. Ikusten dira bilen, feudalak. Oso ondo. Ondo. Hau bai, hau gustatu zaigu, ezta? Bigarrena, denpora. Lapurrura ez dute. Atxilotu. Bai. Oso ondo. Atxiz. Ezeken duta atxi eta lotu. Zapatie, atxilotu, oso ondo. Horrela egite duzu, Horrena zuzariko Boa, nik etxor zarata bat. Egun puntu bazota! Hala, behar du gainera. Barrena gaskatuta. Barrena gaskatzeko oso ona, Migiluzeko eskuaren deia garra. Haba, diga! Zuek! Duz, hortxe. Lista? Aurrera. Migiluzeko eskua! Hau zuek! Jago bat aiulen! Aurrera ba, lehenbiziko eskua, komoina jokoan. Ez dakizu nola jartzen den estadioetan ezenuke ezagutuko. Ze euskal musika taldek irabazitu 2025 urtean Grammy sari bat? Gojira. Gojira. Egurra. Oso onak, Bai, metalata. Iago bak badaki. Badaki, zalea zara? Bai, aurten hasi naiz pixkat entzuten, Bai, nahi ezta? falta zain. Ondo. Abenduko gau batean Zetzan du! etzela. Zeitz, estali diogu Katamalo taldearen eskean kantuari. Jenderik, ilargirik, izarrik, epeltasunik. Jenderik. Izarrik. Abenduko gau batean izarrik Riketzela. Zalea? Katamalo zalea? Bai. Polita, Ondo. Bokala? O. Eta aurrera, jago baiulen. Ze ospetsu bilakatu digu adimentxuk futbolari? Bernardo Atxaga, Juan Carlos Pérez, Kirmen Uribe edo Joseba Sarrien handia. Kirmen Uribe. Joseba, Sarrion handia. Bai, bueno, adimentxu ere... Epa. Zakipa, Bueno, bai. Bai, badago, puntua badago. ondo. Bokala? Bokala? E. Eta? Aurrera, ezta? Aurrera. Bai. aurrera. Entzun ba, jago baiulen. Apa zuek! Ping-pong. Jago ez dutzen du, Ez? Nola du izena entzun dugun DJak? Carl Cox, Martin Garrix, David Guetta edo Steve Aoki. Martin Garrix. Ez? David Guetta. Onintzen ara? Bai. Steve Aoki. Carl Cox, bai, ez da ezagunena, hauen artean igual. Bueno, beran amantzat. Ba, beti ere. Bai, beti ere. Pokalik ez beraz, eta azken erronda, Nola du izena munduko motoziklismo txapelketako kategoria nagusiak? Moto GP. GP, ondo esan da gainera euskaraz, bai. Ondo. Bokala? I edo U? U. Ez dakizu nola jartzen den estadioetan, etzen nuke ezagutuko. Vale, Bai? askatzu nahi dugu. Esan. Gozen, Futbola ikusten 8, lantokian oso mantxo. mantxo. Bai. Eta gero joan realearen alata. hori da. Ba, bai. Komoina! Lanean, ganora behar denean falta. Eta... Aholku bat, Bai? hala ere, begiratu hori. Begiratu. Hortxe be psikologoak eta... Eider Garazei, bigarren eskua. Eutxi, komodinari, puntuei. Ezin nuen berarekin, beti gainean nuen. Bueno, Bai. hauetako norre elkartu digu Jennifer Anistonekin adimentxuk. Antxon Telleria, Joseba Tapia, Jose Maria Agirretxe, Pedro Subijana. Joseba Tapia. Dios, nahi nuke bibote hori, Saiatu Guau. naize baina... Eba, igual Obama baino beto Tapia. Jennifer Anistoni, maitia, iaiz. Eta bar, bokala. A. Zoratu bestia. Bai, ba.
Bigarren galdera, bigarren erronda. Hauetako noren bertsioa sortu digu Adimentxu, kondo entzun. Aha. Guau. Bueno, hortxe gakoa, Bai, Alaitz eta Maider, Maiz eta Ixiar, Labrit, Sugan. Alaitz eta Maider. Maiz eta Ixiar. Maixa eta Ixiar. Ai, bexamela. Bexamela. Bai. Nik uste dut dilema oikoa dela ere, Alaitz eta Maider, Maiz eta Ixiar. Denak onak noski bokala, bikote? Honitzen ara? E. Eider Garazi, aurrera. Nola du izena Elsaren aizpak Frozen filmean? Argazkiak beti... Ana. Ondo? Bai, ondo. Bokala? I. Eta aurrera, entzun. Baitori. Nola du izena entzun dugun taldeak? Chocolate, black chocolate, hot chocolate, white chocolate. Hot chocolate. Oh, Zerto. yes. Izen hona talde bat entzat, Danatako da. Bai, izen ona. egia esan bokala? Bokala? O. Horik ez dago. Ez da horik? Azken erronda. Ze urtetan sortu zen aerobika? 1978, 84, 88, 2002. 78. Bikain. Ondo. Eta bokala? U falta? Eider Garazi saiatu beharko ginateke. Ezin nuen berarekin, beti gainean nuen. Ez du heltzen duenak, erraz galtzen du bidea. Kidea. Kidea behar genuen. Pena. Lastima. Komodinik ez? Komodinik ez. Honintzen ara. Bai, albo kalteak beti ere. Kalteak, Noski beti. ba. Bai. Ez du, heldu komodina dela. Hemetxe, hirugarren eskua. Lotxa handia ematen dit, bikotekideari sentimenduak azaltzeak. Ia, Kasuan bazetan alboka, Zer zaporetakoa da, argazkiko izozkia. Fruti tropi, tutti frutti, fruti festi, tutti festi. Tutti frutti. Bai. Jongozonek esaten du hau ja, 70 urtetik gorakoek eskatzen dutela. Nik ez dut eskatu, momentuz. Igual iritsiko naiz, Ez, neupez, momentuz. Pokala? Bai. Joan den dara eta tutti frutti. Bueno, bakoitza bere gustoak eta aurrera. Ona, nola du izena? Taldeak, Tattoo, Joan Jett, Janis Joplin edo Dover. Bai? Janis Joplin. Bueno, kantak da, puntu bat. Tattoo. Tattoo? Dover. Eskerrak, bai, bai. Osando. Bokala? E. Zein? E. Honintzen ara. Nola du izena, argazkiko kirolariak. Luis Arkona da, Hilario Arbelaitz, Andoni Zubizarreta edo Antoni Luis Aduriz. Bai? Andoni Luis Aduriz. Hau zugaldean. Andoni Zubizarreta. Ba, bastante idolo niretzat hau gumetan, Atezaina, za? Bai, atletikeko, Bueno, eta gero Barcelonan eta bai, atletik kirabazitza binien kopatali, bera. Bokala, bikote? Bokala? Nire posterran zubi. Bueno, hori. Aurrera, ez da? Bai, entzun ba? Unitutako arraia suelto batzuetan Legatzako spaigez jausten zan
Polita bestia, ez egit ez tali diogu, Txomin Artolari, hemen kantuan. Txakurra, katua, astoa, beia. Katua. Txakurra. Txuriko. Txakurra jausten zan. Bokala? Da berbetan arraia. Hartzen zuen hortzetan. Urik ez dago, baina askatzeko aukera bai, Lotxa handia ematen dit bikotekideari sentimenduak azaltzeak. Probatu nahi? Bai? Bai, probatuko egu. Bazen? Asko maite denean da, hobea askotan esatea. Zuzena? Bai, Ondo! Bai! Bigarren komodina! Jago eta Julen osotin! Ani danok, markagailuak! Ikuskatzeko momentua 380 eta 2 komodin, Donostian, Aretxabaletan, Txuola, 280, Akarnu Zerdil, 280. Zein da zuzena? Bezerrez erabakita momentuz, eutxi, aukerei, Jago Julen sare ederra 2 komodinekin, zeuek hasi erantzuten. Lehenengo errondan, Egiptoko jainkoak dira. Isis, Osiris, Horus, Set, Ra, Odisha, Ator, Tot, Lagerta, Anubis, Mitski. Ra. Euskaren jainkoa, hieroglifikotan, zimestekoa. Eider Garazi. Isis. Ilargeren jainkoa. Onintzen ara? Anubis. Ilobien zaindaria. Bueno, hau da pasabizunin errekita. Jago da, Julen? Horus. Naturaren jainkoa. Eider Garazi. Osiris. Heriozarena. Onintzen ara? Set. Kaosaren eta altxamenduaren jainkoa. Jago bat, Julen? Odisha. Indiako estatu baten izena da hori. Eider Garazi. Ator. Jator. Jator, bueno, hauskera gora bera, maitasunaren, edertasunaren, musikaren eta dantzaren jainkoa. Jatorren hau da. Bai, ez da, ator, esaten du. Onintzen ara, ze aukera? Errematatzeko aukera. Lagerta. Norvegiako bikingo baten izena da hori. Eider Garazi. Taulako puntu guztiak eskuratzeko aukera. Tot. Tot. Jakintzaren jainkoa osondo, 150 puntu, garrantzi handiko puntuak. Bigarren errondan, zeuek erantzuten hasi. Tuterako merindadean dauden udalerriak dira, hori da, jakin nahi duguna. Martxilla, Korella, Alesbes, Zintruenigo, Faltzes, Zarrakastelu, Tulebras, Castejon, Kaskante, Murtxante, Milagro. Zarrakastelu. Olibako monasteria bertan. Onintzen ara? Tulebras. Biztanle gutxien duen hau. Jago bat, Julen? Kaskante. Ondo. Eider Garazi. Faltzes. Herriberriko merindadean dago hau. Entzierrue eitzen dara, Bai. ditu. Onintzen ara? Murtxante. Bertan dago, ondo. Jago bat, Julen? Koreia. Tuteraren atzetik populatuena. Onintzen ara? Milagro. Herriberrin. Jago bat, Julen? Bi komodin dituzue, ala ere erantzun zuzen bat beharko genuke taula osatzeko. Baina komodina erabili dezakegu lehenengo. Bai. Komodin bat. Ondo. Eta orain, Jago bat, Julen, 60 punturekin planto egin dezakezue. Planto. Ba, zuena dira 60 puntuak. Martilla zegoen lekuztanpo. Ondo. Eta 3. errondara goaz erabaki horra izango da. Pirinioetako aterpetxeak dira.
Belagua, Goriz, Batximainako Iboiak, Yerbasuti, Respomuso, Bujarelo, Frei, Renclusa, Linza, Pineta, Balerdi. Honintzen ara? Lintza. Anson, bai? Pineta. Ordesan. Respomuso. Ena Ibarrean. Belagua. Nafar. Pirineotan. Goriz. Perdido mendiaren ondoan, bai? Batximainako Iboiak. Pantikosa inguruan kokatuta. Honintzen ara. Bujarelo. Sondo? Komodina daukazue, komodina, orain bai. Urrezko komodina bikote. venga! Renclusatik 150 puntu, Donostiara. Eta dela geratu zaizkigun markagailuak zein da zuzena eta gero 590 Jago bat Julen. Eider garazi 640, 290 honintzaten ara. Honintzaten ara, lastima. Eta erne hor azken segundora arte berdinketarako aukera bat ere izan duguta, baina ez da posible izan. Zer moduzala ere bikote? Ja, guztua. Esperientzi berri bat. Guztora eritu zarete saioan. Bai. Sondo, aurrerantzean Gasteizen, batek etxea jarri, beste sukaldea, TikTok, jatetxeak, mendia, jarraitu gozatzen, eta etxetik bada ere, biluzerekin Segin bat egiten. iluze izaten, hau Apa, bikote, mila esker! Aurrera ba! Biluzen, Jago eta Julen. Ondo? Bai. Bai, oso pozik. Oso pozik, veteranalekuari ondo utzita, ez da? Bai. Bai. Iritsi berriak ere fine, eh? Elena Garazi, zer moduz? Ondo? Zego beno baino, beto. Tensio pixka bat ere izan dugu tartean. Bai. Lasaitu gara orain? Bai, bueno. Ba, ez da komeni? Ja, baki. Erne, orain sokatira datorreta, bueno, lasaitasunerako puntu gehiago zenituzen zuek, beraz, erantzuten lehenak Jago eta Julen hartu lekua, eta goazen sokatirara. Demora, ze herrialdetako hizkuntza nagusia da Suomiera? Suazilandia. Finlandiakoan, ze kirol disiplinatan da ezaguna Serena Williams. Tenisa. Tenisean. Ze herrialdetan du jatorria Måneskin musika taldeak? Italia. Italian. Ze koloretakoa da Andereño Kizkurneren muskerra? Laranja. Berdea da. Zenbat silaba ditu elektroentzefalograma hitzak? 9. 10 izan da lehenago, Bai, 9 9. ditu. Zenbat tantotara jokatzen dira eskupilotako 4 erdiko partidak? 22. 22. Bai, 22. Ze udalerritan dago KAF enpresaren egoitza nagusia? Beasain. Beasainen. Jarraitu atxotitza. Aurrak hazi, nekeak Ezi. bizi. Zein koloretakoa da stout motako garagardoa? Horia. Beltza da. Zenbat da 10 gehi 31 kenbat? 40. 40. Epa. Ze euskal talde da Nor da piztia kantuaren egilea? Nogen. Lier da. Berria estilo libururen arabera, zein da txerriaren onomatopeia? Kurrin. Kurrin. Ze herrialdetan dago Simpson basamortua? Estatu Batuak. Australian dago. Ze hile kolore du printze txikia ipuineko protagonistak? Horia. Horia du. Zenbat herrialde zeharkatzen dituzte Apalatxeek? 5. 2. Nafarroa garaiko ze herritakoak dira Volant dantzak? Zubero. Luzaidekoak, ze udalerritan dago Madalen Soro pilotalekua? Gernika. Oihartzunen, zein pertsonaia gorpuzu zuen Orlando Bloomek Troia filmean? Txerriana. Paris, zein koloretakoak dira krokodilo albinoak? Zuriak, bai. Estatu Batuetako ze hiritan da famatua Mardi Gras festa? New Orleans. Bai. Nork idatzi zuen Aberen etxaldea eleberria? George Orwellek zein kirol disiplinatan da ezaguna Malen Osa? Korrika. Arrapatu daigua. Eider garazi. Ondo utzita. Ez da izaten erreza? Lehenengo egunien etorri eta sailkatuton gauze danak? Zer moduz? Ondo.
Ondo? Bai, bueno. Zailen eginda. Bai, hori bai. Etorri eta geratu. Hori. Eta aurrengoen eusteko beste aukera bat. Hori da. Oikote! Euren helburu nagusia beteta, Julen eta Jagoba finalean bigarren saioan. Bai. Ondo dago, ez da? Bai, oso guztik, bai. Arro zaudete? Noski. Fenomeno, gu ere bai, Eskerrik asko. Zakua irabaziko bazen dute, zesanik ez? Badago diru pixka bat eta gaur, Miguel Luzen jokoan, 2.000 eta 100 euro! Oso ondo! Zueta zarro, publikoaz ere bai, Apa lehioa, eskerrik asko, tortzeagatik. Egon daizela. Etxetuei deialdia gurekin bat egiteko aplikazioaren bidez, programarekin bat egiten duzu, Eta sari asko, bueno, eguneko saria, asteko saria, eta bar. Katiluek, taperrak, kantinplorak, Bidaiak, motxilak, Aribera, uarte bat, nahi duzu guztu. afaria gurekin, zekeiz jabalzu eskatu. Julen Jagoba, ze moduz, finalera iritsita? Ondo. Eroso, Bai, gogoarekin. gogoarekin, ondo. Holan, biografia zaliek eta basari, Ni gutxien ez asko. Ez nik ere. Zuena jakingo duzu, ez? Bai. Ondo, gertatzen dalako batzuetan, historia kontuak eta, esate baterako nire asko gustatzen zaizkit, eta gero hortik abiatuta, baina biografiak irakurtzen zuez, errege hau hil egin zuten, edo oean hiltzen ez dakize gaixotasunekin. Julen Jagoba, zorte hon. Pertsonai oso ezagunak batoz, eta jakin nahi duguna da, hil egin zituzten. Hil egin zituzten denbora. Martin Luther King. Bai. Mahatma Gandhi. Bai. Indira Gandhi. Ez. Ronald Reagan. Sabino Arana. María Antonieta. O.J. Simpson. Ez. Nicolás Bigarrena Errusiakoa. Ama Teresa Kalkutakoa. Golda Meir. John Lennon. Egiaztatu egingo dugu. Bi akats bakarrik daude. Indira Gandhi eta Ama Teresa Kalkutakoa edo Golda Meir eta Indira Gandhi. Iepa! Amaikakoa! Lehen biziko finalean, Julen eta Jagoba. Oso ondo! Urrezko galdera. Sakurako bidean kokatu gara, Julen Jagoba. Hautako biren, seme alabaren bat, hil egin zuten denbora. Mahatma Sakunuke baiet, oza, Indira, zentzu daka, bale. Eta Nicolás King, bai, hombre garan, oza, Julen Jagoba, ze moduz? Arro. Oso pozik. Ondo. Bizirik. Bai. Ez da gutxi. Egoteko moduen, amaikako bikaina eginda, Julen Jagoba, ondo, bigarren saioa eta lehenengo finalean 1.000 euro eskuratu ditugu. Eta garrantzitsuena, finala amaikakoa ondo kokatuta, finalean zakua banatzeko aukera daukagula gaur. Horretarako zer beharko genuke, Jagoba? Bueno, bi hauek ondo edukitzea. Hori da. Leno. Urrezko galderaren erantzun bikoitz. Zuzena. Julen Jagoba. Nicolás Bigarrena Errusiakoa. Nor da? Errusiar imperioko azkeneko zarra. Hori da. Hori baliz galdera ez da? Leno. Iraultza boltxebikea. Bai. Badakizu, nola hil zuten? Ba, ez egon familiakin jauregi batean tozatzieten, argazki bat aterako izizuegu. Bueno, argazkia fusilekin. Hori da. Flasha beharrean tiroa. Bai. Fusilatu egin zituzten. Bera, bere emaztea, seme alabak, barne? Esango nuke 4 alaba eta seme bat. Jagoba, dokumental hori neupe ikusi hori. Bai? Oso ondo. Oso ondo. Bikain, bai. Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi hil egin zuten esan dugu. Indira Gandhi hil egin zuten esan dugu. Indiako agintariak.
alaba izan beharko litzateke horretarako. Indira Mahatmaren alaba. Izan daiteke? Espero dugu, ez? Zakua banatuko dugu? 2.100 euro banatuko ditugu. Julen Jagoba, Mahatma Gandhi erantzun zuzena da. Indira Gandiren zenea bai gintzuten. Hau batuen? Julen Jagoba, baina bizain jokatuta, Lehenbiziko finala, 11ako azizten erantzun, 1.000 euro zena dira, zorionak. Jobekote. Ez ziren dana hortzula, zai, Inor razonatu gari. Zerrik asko gautiaren. Puxo, biak! Gandhi,